Kaixo, ongetorri, nire izena Olatz da, eta Namaste Yoga Bilbao irudietan erakutsi nahi dizut. Duela 11 urte baino gehiago, espazio hau ariketa fisiko hutsa baino zerbait gehiago bilatzen dutenentzako etxea izan da. Hemen, Namasten, yoga eraldaketarako tresna bat da, non izakiaren dimentsio guztiak lantzen eta gozatzen ditugu. Gorputza, adimena eta emozioak. Maila guztietara egokitutako klase ugari eskaintzen ditugu, ordutegi malguekin, zure bizitzan erraz integratu ditzazu. Badakigu zein garrantzitsua den zure prozesuan konpainian sentitzea. Horregaitik, saio bakoitzean, lasaitasuna aurkitzen, tentsio fisikoak eta emozionalak gainditzen, eta zure buruarekin berriz konektatzen laguntzen dizugu. Namasten, jarrerak lantzeaz gain, esperientzia osoa sortzen dugu. Pizkanaka, zure eguneroko bizitzan benetako hobekuntzak nabari ditzazu. Malgutasun eta indar fisiko handiagotik, buru lasaiago batetaraino. Bihotz leun eta atsegina ahaztu gabe. Zure osasuna garrantzitsua bada zuretzat, guretzat ere, eta badakigu elkarrekin dana errezago egiten dela. Animatu eta ezagutu zergatik hainbeste jente fidatu den espazio honetan bere ongizatea aurkitzeko. Salan ikusten gara, hau zuretzea da.